Hanka hundietako euskaldun pirata, gogotik egin arraun badatorren bata. Piraten etxea, Pasaidon Ibanen kokatzen den aterpetxe bada, konkretuki Jaizkibelako igoeran eta Arroka Hundieta izenez ezagutzen da. Bertan egiten ditugun jolasen bidez, haurrak fantasia munduan murgiltzen dira eta hartara hezkuntzari lotutako helburu ezberdinak lortzen ditugu egitasmo pedagogiko honen barnean. Helburuei dagokionean ezberdinak ditugu bertan, alde batetikan izango litzake haur horiek ingurune atsegin eta positibo batean murgiltzea, bestetik baita ere piraten ingurunea ezagutzea eta bereien historia eta konkretuki Euskal Herriko piraten ezagutzak edo barneratzea. Nola ez, ingurune natural batean gaudenez, ingurunearekiko errespetua sustatzea eta jarrera horiek nolabait ere lantzea, eta euskeraz egiten diren egonaldiak direnean euskerarekiko motivazioa, erabilera, ezagutza horiek ere sustatzea. Eskutik heldu eta altxatu bandera, zazpi itxasoetan batetik bestera, errebeldeak... Piraten etxeko egonaldiak ikasturte osoan izaten dira, irailetik ekainera, eta zuzentzen dira, etortzen dira aurre hezkuntzako eta lehen hezkuntzako haurrak. Hemengo egonaldi honetan, balore ezberdinak lantzen ditugu, helburu indartsu batzuk lortzen ditugu, eta era berean baita ere, ikastetxean lantzen diren gaiak hemen bertan egiteko edo jorratzeko aukera dagonez, iruditzen zaigu egonaldiak berak indarra izango duela eta merezi duela azken finean bertaratzeak. Kale horrera heltzean, denok elkarri heltzean. Bertan ditugun helburuak lortzeko lan egiteko modua jolasak, aipatu bezala jolasak erabiltzeaz gain, harremanetan oinarritzen dugu lan egiteko modu hori. Zergatik urtsintxaren lan estilo edo halakoa delako. Eskutik heldu eta altxatu bandera. Euskal Herriko haurrak piraten etxera iristean, bertan aurkituko dira piratekin. Eta orduan piratak egingo dena da, bere historia kontatuko dizkie eta honekin sartuko dira piraten munduan erabat. Nola egiten dugun hori, erakusten dizkiegu, piraten jolasak, abestiak, txangoak egiten ditugu, itxasontzian ibiltzen gara, portua erakusten diegu, pixkat ikusteko piratak zegite zuten orain dela urte batzuk, nola bizi zian ez. Eta gero ere, pirata murgiltze hortan, egiten duguna da, pirata janaria ere jaten dugu, abestiak abesten ditugu, lehen esan bezala, eta azkeneko momentua bukatzen dugu pirataz jantzita. Eta hartara etorri diran aurrak, azken finean beraiek ere bertako jolasen bidez ekintzen bidez, pirata izaten amaituko dute egonaldi horretan.